Hala ere, giza eskubideak oinarritzat hartuz, bereizketa egiten da nazioarteko estandarren arabera, giza eskubide urraketa gisa onartuak izan diren, eta haien aitortza eta erreparazio eskubideak argiki definituak dituzten kasuen artean. Erabaki politikoetatik eratorritako sufrimenduak definitu gabe direnez, haien tratamendua eta aitortza adostasun politiko baten beharra dutelako, dispertsio politikoen, eta horrek arrasateko bizilagunengan sortu eta sortzen duen sufrimendua horren adibide da. Dokumentua jasotzen du bestalde, aitortza ekimenek helburu bikoitza izan behar dutela. Biktimak eta haien senideak alde negian erreparatzea eta udal elkarbizitzarako ekarpen bat egitea. Dokumentuan erakunde modu egokian itxi ez diren kasuez edo adibide gehiago behar duten kasuen inguruko egia sustatzearen beharra bere egiten du. Bertsio ofizial bat izarrek bertsio hori zalantzatan jartzeko elementu nahikoak dituzten kasuak alegia.